Herrian ikasi nahi dugu, seme, gaude, ala intzen alde, edukazion, eremo soluzion. Hemen gaude, batez ere, eskatzeko lehenko egoera berriro aurten izateko. Hau da, honen arte ala institutuan beti danik izan dira, edo azkenek urtetan gutxienez, bi gela, bi lerro, desberdin, eta aurten, nahiz eta aurreko urteko egoera antzekoa izan, irabaki dute gela bakarra irekitzea. Hau da, azkeneko urtetan beti izan dira bi gela, 25, 26 ikasleko ingurukoak, eta aurten osatu nahi dute gela bakarra 33 ikaslekin. Eta kanpoan horrela geratuko lirateke 21 ikasle bere lehenengo aukeran, gure institutoan, ala institutoan, izena eman nahi dutenak. Orduan, guk salatu nahi dugu, gela hori masifikatua egongo dela, eta baten batek ezingo duela ikasi nahi duena. Hainbat rotatibak kanpoan geratuko dira, eta horregatik, hainbat ikasle oso kezkaturi daude, bere turkusinerako, ikasketarako, aukera galduko dutelako, bai. Hemen zuzendariak erabaki du hori zenbakiak baino ez ditu kontutan hartu eta prematrikulazioari begiratu dio, baina nola bai izan bere ikuspuntotik. Uste dute edo uste izan du bi gela gozatzeko ez dagoela ikasle nahikorik, baina ez da horrela. Guztira, prematrikulazioa guztien artean 40, 42 ikasle daude. Eta horrekin bi, 26, 25 laguneko gela kosatuko lirateke, ezta? Gu, eso kezkaturik gaudela, eta bakarrik, bi, gela bakarra egiko delako, eta oso masifikatua. Azken finean, galduko dela hezkuntza kalitatea, ez gara ikasten eskatzen ari hirugarren gela bat irekitzea, baizik eta honain arte izan duguna, mantentzea.